Txema Ñibarro eta Raúl Navas, balentriaren irudiak begi aurrean gustora, irudiak zirraragarri zaizkie. Privilegiatu naz Ibarren hauelako eta bueno, azkenean hau bizi dudalako, ez? Atzokoa kristona izan zen. Ordu gutxi garo dira festatik, oraindik ezin sinistu, ez dira ondo jabetu egin dutenarekin. Lo está dando todo este club y bueno, un ascenso a primera te va a quedar marcado para siempre. Nire ametzik eta nenearen nauen pentsauko edo haupeko gertatuko zela, ez? Une berezi honetan kapitainak asko eta asko eduki ditu gogoan. Gente askorekin gogoratzen zara, ez? Zurekin ez dauzenak, familiakin, lagunekin, aleekin, azkenean danakin, ez? Azkenean momentu hauekin gituta geratzen zara, ez? Raúl Navasentzat berriz, berak esperientzia edukiagatik berezi eta bakar. Ahora que hemos ascendido a primera, yo creo que mantener el bloque del equipo sería lo ideal y por lo menos que disfrutemos un año todos juntos. ¿No? Biharamun gozoaren testigantzak eta begiradak historia egin dute. Primerako armaginen ordezkari dira Txema Ñibarro eta Raúl Navas.